Kaixo, Garbiñe Iriarte naiz, Tolosaldean Bideziketako irakaslea. Bideo tutorial honetan adieraziko dizuet B2ko bigarren esparrua, hau da, adimen artifiziala digitalen sorrerarako nola erabili dudan, eta konkretuki, nire kasuan infografia bat sortu dut nire modulako. Nire modulua da mikroinformatika sistemen eta sare teknikaria zikloko bigarren mailako modulo bat da, sareko zerbitzuak, eta infografia hau egingo dut firewall batena. Lehenik eta behin esan beharra dauket, adimen artifiziala bitartez sortutako digitalaren helburua, nire kasuan infografia horri hutsetiken hasi beharrean, adimen artifiziala laguntzarekin nire ikasgaioko kontzeptuak sortzea dela, ez? Honekin nik uste igual emaitza hobeak, zehatzagoak, koherenteagoak eta erabilgarriagoak lortzen ditudala, eta hau nik uste ikaskuntzarako aberasgarria dela. Orduan, guzti hau azalduta, orain erakutsiko dizuet nola sortu dudan nire adimen artifiziala. Lehenik eta behin, hemen nire infografia hau izango litzeke, baina infografia hau lortzeko indatena da lehenengo ChatGPTen galdetu diot promptean jarri dut egitura zein izen beharko luken, ez? Lanbide Heziketako primarako zikloko mikroinformatika sistemen eta sareko teknikarie zikloko irakaslea naiz. Ikasleekin suesia kontzeptua landu behar dugu eta horretarako infografia bat egin nahi dut. Sor ezazu infografia batean, aipatu behar diren puntu nagusien egitura zein izango den testu laburrean. Egiturak 6 puntu izan behar ditu eta hauetako 2 abantailak eta desabantailak izan behar dute. Orduan hori esan da, berak egitura adierazten dit eta zer da suesia motak, nola funtzionatzen duen, abantailak, desabantailak. Eta konturatzen naiz, sortu didan egitura gustatzen zaidala, orduan juten naiz infografia, eta infografia hutsetiken hasi beharren, hemen laguntza bat eman dit, eta laguntza horrekin jartzen dutena da, zer egitura, nola egiten duen, mota ezberdinek, abantailak eta desabantailak. Hoi dena, niretzako laguntza handia da, ez? Eta orain hasiko nitzake testua. Testua behar hartzeko, ChatGPT galdetu beharren, intetena da, Canvak duen testuko adimen artifiziala erabili dut. Eta orduan hemen esate jotena da testua, escritura magika, eta esate jotena da zer da zu, igual firewall jarri jot, eta emate jotenen general, konturatzen naiz hasten da, baina momentu batzutan euskeraz esaten dit ez? Euskeraz esaten dit ez. Eta orduan, indetena da saiakera hau, baina erabili detena da berriro ChatGPT. Eta ChatGPTek hemen ematen ditena ikusten dut ondo daola, dauketena da zer da suesia zazpi lerrotan definituko zenidake. Eta hemen definizio luzego baten. Konturatzen gea aurreko promptean jartzen dena oso importantea dela eta aurretiken azaldu dudanarekin jarraitzen duela, ez? Orduan, nik uste hemen jartzen duna oso ondo daola, orduan ningo nukena da kopiar, eta hau ere kopiar, eta etorriko nitzke Canvara, eta hemen ningo nukena da pegar. Eta listo, guain, irudie jarri beharko nuke, eta irudi jartzeko garaien esango jotena da irudie jartzeko, irudie multimediak sortuko baita, eta hemen esango jotena da, eta Canvak nola erderaz egiten du, irudina erderaz egingo jot. Realizar
estilo ez diot esan, ez? Eta aber egiten diten. Orduan, altzatzen zaizkiten irudik gustatuko balitzaidazke, hartuko nuke, eta bestela esango nioke realiza minimal estilo, minimalista. Eta zenbaten diten, eta hola joango nintzeke, pronta gehiago zehaztuz, nik nahi dudan irudie lortu arte, eta baina esango baneke con fondo marrón, hemen marroia dauketelako, hola joango nintzeke nik nahi dituten irudik bilatzen. Adibidez esatet, hau oso ondo datorkit, orduan hartzen dut, hemen jarriko nuke, eta orain kasu honetan hemen txetxiko nuke, eta orain esango diot quitar fondo, eta lehenengoa sortuta edukiko nuke. Eta holaxe indet gainontzeko guztietan, eta edukiko nukena da nire suesia, ez? Suesien infografia. Hau izango litzake, eta holaxe sortu dut. Esan behar dauketena da, niretzako laguntza handia izan dela, pronta jartzeko garaien konturatzen zea, pronta gero zehatzago izan emaitza asko hobea dela, eta nire kasuan txantilloi huts batetik abitu beharren ChatGPT galdetuta egituratik abitu naiz, testue oso modu errazean lortuek eta irudik bai. Orduan, honek denbora aurrezteaz gain, emaitza onak lortzeko aukera ematen dit, eta nik uste ikaskuntzarako aberasgarria dela. Orduan, hau izan da dena.